Bueno, gaurkoan bueltan gaude, ez genuen aukerarik izan Bartzelonaren partida komentatzeko, baina gaurkoan iraileko power rankinarekin gatoz, abuztukoa egin genuen eta orain errepikatzea tokatzen da, ze iraileko hilabeteak partida nahiko utzi dizkigu eta sentsazioak nolakoak dira, Markel? Aurrekoan aipatuzun harira, azkenean rutinara bueltatzea hause da ez, batzutan denboratxo bat bilatzia, zaila da, nahiko lanpetuta gauderako, baina bai, hau esan da, hilabetearen balorazio orokorra oso kaskara izan da, egisa da lehenengo garaipera lortu dugula, baina hortikat ez da sentsazioa, zoze hobetu da ez, taldearen arima ikusten ari gera zoz aldatu dela, baina hala eta guztiz ere, emaitzak hortxe ditugu, eta ez dira honak. Esan daiteke gure sailkapeneko egoera orain dela bi aste baino txarragoa izatea, baina gure sentsazio orokorrak orain dela bi aste baino hobeak izatea. Ze azkenean Reala 18. postuan dago orain momentuan, jaisteko postuetan. Lehenengo aldia da Reala bi partidatan jarraian jaisteko postuetan egon daitekeela jaitsi ginen urtetik. Igo ginen urtetik hobeto esan da. Bai. Eta domekako partida, igandeko partida, beste final bat da. Hala ere, gu gaur ez gatoz final horren inguruan hitz egitera, baizik eta orain arte ikusitakoarekin, ze bost jokalarirekin geratzen garen, edo zeintzuk eman duten errendimendu honena azken lau partida honetan. Bai, aipatzeko aurretik, abuztua maieran aipatu genuen, iraileko lau partitatik hiru oso zailak zirela irabaztia ez, Real Madrid, Betis eta Barcelona, eta holan izan da. Egisa da irabazi beharreko finala irabazi genula, eta hau esan da nahi baduzu abuztuko rankineko errepasaketa ingo dugu, ze lehenengo postuan Barrene jarri genuen, bigarrengoan Kubo, hirugarrengoan Oiartzabal, laugarrena Gorrotxa, eta azkenik Oskarson. Bai, ikusiko dugu ea norbaitek errepikatzen duen edo ez, Baten bat baina da. aldez aurretik esan behar da, nahiko zaila izan dela bost jokalari aukeratzea, ze azken hilabete hau hiru porrotekin eta garaipen bakarrarekin ez da ona izan emaitzei begira, eta jokalarien errendimendu individualari begira, agian zertxo bait hobea izan da, baina hala ere bost jokalari aukeratzea edo sei kasu honetan, sailkapen honetan sartzeko, oso zaila egin zaigu. Orduan nahi baduzu, aipamen berezi bat egin dezakegu, ze izen aukeratu dugu. Bixokadoz gaude izenakin, Álvaro Odriozola. Barrezkaztegia, baina ez, egisa esan da Bartzelonan kontrako partida oso nahi izan zen. Partida osteko deklarazioak ere, egisa esan da onak iruditzu zitzaizkian ez. Gisa da aurreko denboraldian ez duala sorta handirik izan, gauza batengatik edo beste batengatik, lesioak direla medio, orduan, beraik aipatu zuan momentu hontan dena utziko duala Realaren gaitxik, eta Bartzelonaren kontra hori ikusi genuen, orduan espero dugu, Aranbururen lesioa ikusita, jarraipen bat izatia, eta benetan ikusi genuen Odriozola hori, berriro ere, anuetako banda horretatik ikustia ez. Bai, batez ere sartu dugu, sorpresa handia izan zelako, inork ez zuen espero, ez genuen espero, ez da Odriozolak dortxala izatea. Orduan, ikustea Bartzelonaren aurka gainera gola sartu zuela, benetan harrigarria izan zen, eta espero ez genuen zerbait, agian igandean beste behin ere hamaikakoan dago, hori ez dakigu, baina ikusiko dugu. Gero, bosgarren postuan orain bai, benetako sailkapenarekin goaz, Bryce sartu dugu. Asko kostatu zaigu hemen aukeratzea, ze ez genuen topatzen bost jokalari sailkapen honetan sartzeko, eta Bryceekin geratu gara. Ia 200 minutu jokatu dituela irailean, gola sartu zuen Kartujan, eta momentu batzuetan bai tokatu izan zaiola taldearen pisua hartzea, batez ere baloiarekin, pasaren denboralditan egiten zuen moduan, eta pixka bat Realari gehien bat azken laurden horretan falta zaiona, bilatzea edo ematea ez, bilatu du Brycek. Bai, hori da azkenean 3 partida jokatu ditu bakarrik, Madrilen kontrako partida aurretik sudurra mindu zuan. Orduan, eta gero Bartzelonaren kontra ere, ordezko bezala atera zan, hau esan da, 2 partida titular bezala jokatu ditu. Betisen kontrako lehenengo zatixa oso ona da, gola gehituta gainera, baina hortik aurrera, egisa da zelai erdixak, jerarkia edo pisu handia duen jokalari bat behar duela momentu hontan, Jangel Herrera bueltatu da gaur entrenatzera, eta espero alde horretatik jokalari horrek hori gehitzia,
baina hala eta guztiz ere, bai, asko kostatu zaigu postu hau betetzia, baina nik uste Brycek ondo betetzen duela. Bai, datuei pixka bat begira, azken lau partida honetan, 20 pase progresio eman ditu, hau da, aurrerantza, eta kontuan izan behar da, Bryce gehien bat erasoko jokalaria dela, eta Bai. pase hauek, zelai erditik aurrera egiten dituela, eta gero 10 bider gidatu duela baloia, 10 metro baino gehiago, zelai erditik aurrera ere ez, orduan, ez dira beste munduko datu batzuk, baina hortxe daude, eta agian 5. postu honetan sartzea merezi dute. Gainera- Laugarren postuan, ez esan. Gaina esan behar nuen, ondo hitz egite dutela datu hauek bere inguruan, azkenean, media punta horretan garantzitsua da baloiak aurreruzka eruatia, espaziak vertikalak izatea aurrera, eta ez atzera, askotan eskatzen genion Bryceri hori ez, atzerako pase seguru horiek, beharrezkoak direnean bakarrik erabiltzia, eta errekurtso hori ez erabiltzia, jokaldi guztizetan. Hau esan da, Agian David Silva izango da taldean, bere datuak izango ziren bikoitzak edo hirukoitzak, baina horrelako jokalari bat falta denean, garrantzitsua da Bryce bezalako jokalari batek pixu hartzea ere, ez? Bai, laugarren postura junda, hontan bai, errepikatzen du, kasu honetan ustot posturen bat jeitsi duala, hirugarren postutik laugarren postura jeitsi dugu Mikel Oyarzabal. 360 minutu jokatu ditu, partida guztiak, hau da, lauretan 80 minutu, eta 2 gol egin ditu, Real Madridin kontra eta Mallorcan kontra. Bai, 2 gol egiteaz gain, 11 pase klabe eman ditu, eta naiz eta batzutan ez igarri Oyarzabal hor dagoela, beti dago, ez? Bai. Agian ez du ikusi Espainiako selekzioarekin eman duen errendimendua, ze hori beste mailako errendimendu bat da, baina berriz ere, erakutsi du realean oso garantzitsua dela eta oso zaila izango dela. Oyarzabalei naiz eta gaizki egon postuak entzea, ez? Ze azkenean ez ditu bakarrik golak ematen, baizik eta golak sortzeko egoerak, eta ondoren, ikusi genuen agian Mallorcaren aurka benetan aurrera pauso bat behar genuela jokalari garrantzitsuena, kapitainena batez ere, eta eman zuen, orduan hori posik egoteko arazoia. Bai, gainera, Mallorcaren kontra, bertan zelaian fikatu nintzen, eta beste partitatik ikusi dugu fisikoki hobeto dagoela aurten, ez? Zentralekin leian, baloia bizkarrez hartzen ondo, baloia bankat tartietan mantentzen, orduan, benetako aurrelaria batek hori itxendu, eta nik uste Oyarzabalek rol hori benetan bai hartu duala, eta seguruenik nik uste postu horretan ikusiko dugula denboraldian zehar. Bai, zaila izango da sailkapenetik irtetea, eta ondoren 3. goaz. Eta hemen esan behar da, kontuan izateko zaila dela sailkapen hau egitea, zure taldeak 3 partia galdu dituenean lautik, orduan, batzuen iritzia ez da berdina izango, baina guk Alex Remiro sartu dugu 3. postuan, alde batetik, naiz eta akatzelarriak egin, beste momentu batzuetan Reala salbatu duelako, eta hori Barcelonaren eta Real Madriden aurka ikusi dugulako batez ere. Bai, eta ikusita Realak 7 gol jaso dituala, betontan ez, baina eske ikusita, datuei erreparatuta, ikusi esakegu, 24 jaurtik eta jaso dituala 3 zutoien artean. Hau da, isa erena sartu da barrura, orduan, 3 tiroetatik bat sartzen da bakarrik, eta nik uste ikusita eta gainera, geldialdi hoien maila ikusita, ze Bartzelonaren kontrako 4 edo 5 geldialdi, nik uste denboraldia mailerako bideo horretan aterako direla, ze benetan izugarrizko geldialdiak dira. Bai, azken 4 partidatan atera jaso dituen jaurtiketen 134 gelditu du, eta horrek oso ondo hitz egiten du bere atean izan duen errendimenduaz, gero egia esan, Lakartujan adibidez argazkian ateratzen da, eta ez da ezer gertatzen esatearen ere, horrelako akatsak izaten dituela, eta normala dela, baina Remiro ez pasen egongo Realaren atean azken 4 partida hauetan, agian beste egoera batetaz hitz egingo genuen, eta gainera, ez dela bere errua taldeak horren beste jaurtiketa jasotzea, ez? Berak, gelditu alditu edo ez, baina bera ezin da area kanpoan egon Bai. jaurtiketa horiek saiesten, ez? Bai, azkenean Realak gol asko oparitu ditu zelai erdixan bete dituan erroengatik ez, eta azkenean Remirori denboraldi askotan eskau diogu bankekin badakigula oso ondo dagoala, baina bere gabezietako bat 3 zutoien artean segurtasun gehixo ematia
falta zitzaiola ez, eta aurten ikusten ari gera kasu horretan oso ondo dagoala, eta gisa esan da portero eta tezain geroz eta seguruagoa eta beti haua ikusten ari gera, Remiron. Bai, dudarik gabe. Eta orain bai, bi honenetara pasatuko gara, top 2an, behar dugu jokalari bat, beste jokalari baten errendimendu bikaina espazen egongo, top batean jarriko genuena, Sergio Gómez. Sergio Gómezen hilabetea oso ona da, hobekuntza handia izan duelako bai defentsiboki, eta bai erasoan. Azkenean Realak baloi ateratzeko orduan, eskerretik bolkatzen du joko gehiena, ze Sergio Gómezek hanka hobea dauka, Aranburukoaino, eta hori datuetan erakusten da, eta Sergio Gómezek jokuan izan duen pixuan, azken 4 partida hauetan. Bai, modako bikotia da Sergio Gómezen eta Barnetxearena, eta ez da zer gertatzen esatean atxik, ez? Ointxe ipatu osun bezala, pase guztiak eskerretik, edo jokaldi guztiak eskerretik bolkatzen dira, eta Sergio Gómez, kasu horren erantzule nagusixena da, ez? Ze jokaldia guztietan Sergio Gómezen hanketatik ikasten da, eta hau ikusten ari gera. Badakigu erasoan oso ondo da bilela, baina eski defentsiboki ere oso ondo ikusi dugu. Egisa da Laminen kontra, asko ez zuala hain, ze Lamin da, munduko jokalari honenetakoa, baina adibidez Betisen kontrako Antoniren parekatze hori, nik uste horretan bikainki atera zuela partida, eta egoera aurrera. Bai, eta datuek hori erakusten dute ere, 18 aldiz saiatu dira Sergio Gómez regateatzen, 7 alditan lortu dute soilik, eta gero baloiarekin pixua, hori ikusten da bai partietan eta bai datuetan, ze partidoko 80 baloi, 80 aldiz ikutzen du baloia, bai. Hau da, pase asko atzera izan daitezke, ogorotxarekin, baina, aurrerantzere ikusi dugu pixu hartzen ari dela, batez ere Barrenerekin sortu den harreman horren ondorioz, eta hori oso albiste hona da Realarentzat, ze orain arte ez du izan lateral esker fijorik. Bai, hori izan daiteke agian iraieko albisterik onena, ez? Barnetxaren jarraikortasun on hori, mai handi hori, eta Sergio Gómezen finkotzea lateral esker lateral horretan. Hau esan da, top batera pasako gera, nik uste ez dela inorentzat sorpresa bat izango. Ander Barnetxea, 71 minutu eta 3 partida jarraian asistentzia batekin. Bai, beste maila batean dago Barrene, beste ritmo batekin ikuste zaio. Azken denboraldietan eskatzen genion erregulartasun hori erakusten ari da, behintzat liga hasiera honetan. Horrela jarraitzen badu, Realarentzat oso albiste ona izango da. Ze nik uste dut berak sortzen duela gehien bat Realak min egiteko egoera hori, ez? Azkenean ikusten ari gara eta Silva bezalako jokalariak joan zirenetik Realak azkeneren horretan arazo bat daukala kalitate faltarengatik edo nik uste dut gol faltarengatik, eta ikusten ari gara Barrene pixu hartzen ari dela, motxila betetzen ari dela, eta 3 asistentzia eman ditu azken 4 partidetan. Orduan, bai zenbakiek eta bai sentsazioek esaten digute Barrene oso ondo dagoela, eta horrela jarraituz gero, eta pena bat da zenbakiak hobeak izango direla oraindik. Bai, eta pena bat da ikusita Barreneren maila Kubok ez aprobetxatzia, ez? Askotan ikusten genuen Kuboren gan bi jokalari edo bi aurkari gerturatzen zirela, eta Barrenek ez zuela hori aprobetxatzen, eta oin Barrenen txufauta dakagula, ez dakigu gertatzen arian Kubokin, baina hartu beharreko motxila hori bitan zatitu biharrian, Barreneren zat izaten ari da. Jaurtiketako 22 aukera sortu ditu Barnetxeak, 10 pase klabe, eta aurrekoan aterazan rankina Europako jokalari guztien artean, eta regate saiakera gehixen egiten dituan bigarren jokalari da. Azkenean datu hauek talla mundialeko jokalarien artean gertatzen dira bakarri, ez? Orduan, Barrenetxea hola eukita, Kubo zehose rekuperauta, eta hoi Hartzabal dauan bezala ikusita, talde hau bakarrik gorantz joan behar da edo gorantzi ikusi behar du bere etorkizuna. Horixe da gure esperantza, ez? Ez Barrenek maila jaistea, baizik eta besteek Barreneren maila lortzea, Barrenerekin konektatzea, eta benetan Barrenek sortzen duen guztia transformatzea, ez? Azkenean hor urrea dauka Realak, urrea dauka Sergio Franciscok, eta hori aprobetxatzen jakin behar dugu, horrelako jokalariak gutxi ateratzen direla zubietatik.
Orduan, hauek izan dira gure iraileko 5 jokalari honenak, ikusiko dugu, urrian behintzat emaitzak hobetzen diren eta ranking hau errendimendu hobeagoekin egin aldezakegun, eta hori azkenean futbolak esango du, realak erakutsitakoak zelaian, orduan oso adi egongo gara hurrengoko partietan gertatzen denarekin. Hori da, a priori, ointxe begirodot, kalendarixo ez dakago oso zaila, Rayo dakago asteburu hontan, ondoren Paroia, Celta kanpoan eta Sevilla etxian. Hau da, Celta eta Rayo Europan daude, baina euren maila ere oso kaskarrezetan ari da. Orduan, egoera hori Realak aprobetxatu behar du, eta hemendik aurrera, Jangel Herreraren eskutik ere, bueltan izan da, gonuntz begira, zuko egipatu zuen bezala. Ez daukagu egutegi zaila esan du Markelek, orduan, biporrota eta berdinketa bat izango ditu Realak urrian, eta, ikusiko dugu, baina gure ligako aurkariak dira, eta hemen ikusiko da, ea zertarako dagoen Reala orain momentuan, nora arrazioa daukazu. Hori da.